Bueno, pronterri gabe moldatuko iz, ezta? Pronterri gabe, tira, baina, hau derrigorrezkoa da, eki? Ba, nik uste baietz. Soldadore pinta daukau. Ba, tera sua? Venga, ba, sua tako du, sua behan duxioko, utziko dugu. Eki, kontutxo bat, terrazak. Zer, terrazak bai, terrazak ez, juntzea, 100, 10, 20? Gu txintxo, terrazak 0, kolpez kolpe bat. Gabon eta ongietorri kolpez-kolpe saiora, doka antzokitik gatoz gaur zuzenean. Baina guk aldaketa egin dugu, baina beste aldaketa batzuk edo muga batzuk berdin jarraitzen dute. Izan ere, Hendaiatik, Irunera, badirudi checkpoint bat jarri dutela. Ordu, terdi hori pasatzeko. Eta handikan, hauxe kontatu dugu. Aitziber Zapirainek, Aitziber muxutxo bat, bota. Kaixo denoi, hemen Antxeta irratitik, ezer esan ez. Zubiak, zubi izaera kenduta segitzen dute, eta muga bilakatu arazi izkigute. Niri txikian nintzenean gogoratzen nituen eta ikusten nituen, aduanaren kasetak eta bar, eta iasen azken urteetan guztiz ahaztuan neukan irudi hori, baina egun hauetan ez da bat ere polita. Hendaia eta Irun arteko pasabidea adibidez, pentsatzen du badirela beste batzuk okerrago eta itxusiagoak ere, baina tira, nortasunagiri espainolarekin, Hendaiatik Irunera edo Gipuzkoara pasatzea, egia esan ez da oso zaila, ez zait gustatzen hau esatea, baina polizia espainolaren jarrera oso edukatua da, nik uste dut benetan kokoteraino daudela zinezko polizia lana egiteaz. Baina tira, nortasunagiri espainola erakutsita, ipatu ezkero lanera zoazela, edo zure aurra aizparen etxera daramazula, zuk lanera joan barruzulako, eta bar, horretarako ez dira bat ere trabari jartzen ari. Eta edukazioz eta jator. Hendaiatik Irunera etortzea aldiz askoz desagrableagoa da, askoz desatseginagoa, batetik autoilara handiak egiten direlako edozein ordutan, bai 9 goizean, bai ordu 2 eguerdian, zein atzo adibidez atxaldeko 7 torri nintzen ni etxera, eta kasik 41 minutu da, egon nintzen autoilaran. Gertatzen alzaizu ez deus eskatzea, alegia nortasunagiri frantsesa ikusten edo ateratzen ikusi eta esan, segi lasai etxera, edo beste bat, tokatzen alzaizu eta denetarik eskatu. Baita momentuan tokatzen ez den kotxeko segurua eta kotxeko registro bat niri pasa zait, seguruaz neukalako ondo jarrita. Orduan, pixka da nahiko abentura, ezin duzu pentsatu beti berdin izango dela. Orain arte frantsesak beti ibili direlako paper berri bat eskatzen, eta beste. Niri lehengo astean esan zidaten, aste honetan ja arinduko zela prozesu guzti hori, papelen prozesu guzti hori momentuz, ez zaite tokatu. Soilik, atzo arratsean tokatu zitzaidan, jazazpiak zirelako eta pentsatzen dut beraiek ere kokote baino zeudela eta agian turno aldaketa bat zetorrela hortik. Beraz, hoxe da esateko daukadana, espero dut laster bilakatuko direla zubi, benetako zubi, adibidez gure badiari izaera ematen dioten zubi, eta ez dezatela segitu muga inposatu honekin. Aitziber Zapiain, Hendaiatik, Antxeta irratitik lan bikaina egia esan da, izugarrizko korapiloak daude muga horretan, ez da, ze lan egin alma ez mugaz bestalde joan zaitezke baino, oinezkoentzat eta beste gauza askotarako izugarrizko kontrolak, beraz, ikusiko dugu urrungo egunetan zegertatuko den honen inguruan. Gabon, Miren Legorburu, eta ongietorri, aspaldiko. Azkenean, elkarri ikusi dugu ukuitu ez, baina ikusi bai. Nik ere pixkat ikutuko zaitu, eta behintzat eskua bada ere pixkat, gero garbituko ditugu. Miren, kontatu jazu, checkpoint hau zeiru ditzen zaizu? Izugarria da, mugan bizigearen ontzat, familiak zatituak daudela kontutan hartu behar da, nik
alabak eta bilobak ditut Hendaian bizi direnak, eta, bueno, izugarria da, ez? Atera dute, sinadura bilketa bat, ez? Euskal Herri osoa aintzat hartzeko, eta horretarako sinatu dugu, baina izugarria da, berriz ere nola erabiltzen ari diren estatuak gure herria zatitzeko. Ja, desagertuta edo zegoen muga hori, imaginari hori bintzat, berriz ere hortxe, ez da? Bai, teorian berriz ere estatuak erabakitzen dute, beraz, estatu bat behar dugu. Gabon, tesandonegi. Gabon. Zenbat gauza erabakitzen dituen estatuak, ez da? Edo leheno ere ala zen eta ez genuen uste? Ez, hau oso lotuta dago, esango nuke, estatuak banatzeaz aparte, oso lotuta dago, herrialde bakoitzak bere erabakiak hartu izanarekin. Kontu honen inguruan, ez? Ez dut ulertzen nola ez dan mundu mailan, nola ez diren neurri berdinak hartu, ez? Eta orduan eragiten ditu horrelako situazioak, ez? Gure kasuistika partikularraz aparte. Entzuten den nire hautsa mundu paralelo batean banego bezala, zuek ez? Nesa beti zaude pixkat mundu paralelo batean, baina behintzal dut itxuraz aparte efektu espezialak emate dituela. Baina behintzal lortu dut flash dantzeko protagonista izatea azkenean. Egia da. Beti izan dugu fantasia hori, ez? Bueno, kalentoarea jarri baino lehen da hemen korrikasi baino lehen jarraituko dugu. Esan dut, hasieran, badirudi alarma estatu honen ondorengo jazak zero fasea, lehenengo fasea 0,5, 0,7, ez dakit oso ondo nun gauden, baina kontua da, badirudiela afera bakarra terrazak direla, terrazara bai edo terrazarik ez, total, Mabi gradu egiten ditut, eta izugarrizko kaskabarra, ondorioz terraza gutxi, baina ez da gehiagi betetzen terrazena, nik ikusi ditut, egia da egun hauetan irudiak, arrasatekoak, zarauzkuak, donostikoak, ikusi ditut nik bertan ere batzuk, eta tira, segurtasuna gehiagi ez da bete, ez da? Oso zaila da, egia da oso zaila dela, esaten digutela aukera hori badaukagula, eta gero aukera horren bila joaten geranean ikusten dugunean hain mugatua dela, azkenean kulturako diru laguntzak bezala, esaten dizute, diru laguntzak egongo dira, baina gero mugatua da, orduan azkenean elkarri ukondoka aritzeko arriskua dago, ez? Eta holako zerbait gertatu dela dirudi. Nik aitortu barret, atzo egon nintzela terraza batean, mea culpa, relatibo naiz, herrian, eta topera zegoen egia, eske taberna bakarra zabaldu dute momentuz. Eta orduan danak egon denor, baina bai, bakoitza bere mailan, Ulertzen ez dudana da, nola egon gaitezken lagunekin, nahiz eta beraikin ez bizi, hainbeste gauza ez dut ulertzen, hainbeste gauza. Esan behar nizun, ulertzen ez dezuna gauza bakarra bada, behon deizula. Azte buruan egon naiz kortozirkuitatua benetan, ez nulako, ezin dut, niri esaten badidate, atera zaitezke, juntzaitezke tabernara, 10 lagunekin egotera, baina ezin zara mendira joan bakarrik, Nik buruak hola egiten dit, benetan. Nik gehiago gustatu zitzan, biderketa batuk eta hori, ezta? 10 lagunekin egoten bazera egunero, eta hori biderraste bat, 1 pertsona, eta esan, ni matematiketan agian enitzen munduko finena, baina batzuk ni baino okerragoa dira, dirudinaz, ezta? Bai, oso farragarria, ez lotxagarria izan ziren adierazpen horiek, baina Hereneun, edo atzo, eman zeduen berriz ere Erkorekak Tapia eta Murgarekin saiatu ziren berriz ere esplikatzen, eta nik uste dut okertu egin dutela kontua. Ez dago zeinek ulertuko duen, baina larriena ez da ulertzerik badaukagun terrazatan nola egon gaitezken eta, kontua da, jende askoren ogibidea dagoela jokoan, eta ezin dela improvisazioarekin etengabe aritu. Ulergarria izan daiteke, egoera berak, nola baiteko, neurriak hartzen joan behar izatea eta horrela, datosten neurrian, baina itxura negargarria da. Egia da pixka bat, zuk diozun aritik ez dela bakarrekan terrazak bete ez bete, baizik eta hostalarien prekarizazioaz ari gara, ez da, azken finean, adibidez, ni horeretan bizi naiz, eta horeretan tabernari gehienek erabaki dute ateak ez irikitzea, zergatik, diru galera ikeragarriak izango direlako 3 mahai jarrita, baldin eta terrazak badituzte, eta azken finean ertean, bat amalez, gutxi bada ere gehiago kobratzen dutela, ze bestela ezin dute bizi iraun, beraz hori da errealitatea, ez da tabernak iriki itxi aberastu edo ez, baizik eta kontuz. Bai, kontua da, tabernari batzuk astelengo izan oraindik ere etzekitela zer egin ziteken eta zer ez. Orduan, batzuk pentsatzen zuten bakarrik 8-tatik 11-etara irikiz ezaketela, baina noski ez di konbertsatzen, ekonomikoki. Eta gero ilegala dela, esatek azkenean boletinan agertzen ez dena, ez da
lege. Eta esaten digute, ez ertzainek erabaki dezatela. Orduan, ertzaina bakoitzak egiten duen irakurketaren baitan erabakitzen da zer egin daiteken eta zer ez. Hori oso kezkagarria eta oso arriskutsua. Oso larria da, gainera. Oso arriskutsua iruditzen zait. Osa, polizian eskutan ustea zer egin dezakegun eta zer ez. Bai, niri ertzaina batek jarriko dit multa bat boletinean agertu ez den araudi baten arabera? Bere interpretazioaren arabera? Hori da, jarriko dizuitzun bat, bere interpretazioaren arabera, baina uniformea duenez izango du horretarako aukera, eta ardura hori eman diotenez. Ardura, baina orain tabernarietaz ari garela, tabernariekin egon gara, eta berei galdetu diogu. Nola egiten duzue? Nola da bidea? Erreixa, bintzat badakigu ezetz. Bi abete pasan doren, zirinan garbitzen, pixka. 21 mai jarri genezaken eta 9 jarri ditugu gaur. Gero ezin dira barrura sartu, komunera joateko banan-banan, dakagu xaboi bat, espeziala, atean jarrita eta sartu horretik eskola garbitin behar dituzte. Distantziak hartu eta ikusi edo entzun ditugun neurriak errespetatuz. Jefiak esan didanez, oraindikan ez dugu jaso arau finkorik eta itxoiten ari gara oraindikan. Gaur jarri dugu martxan zukaldean, bihar prez euritzeko dena, eta beti bezala, vamos, ez dago misteriorik. Eskatu dugu terraziaren ampliazioa, eta zain gaude entzuten digute, baina, bueno, eguraldi honekin, dirudi aste honetan, suerte txarra izango dugula, baina, bueno. Asko ez dare, bino espero genuna baino gehiago bazen, eta egia esan pozik. Jendearen erantzuna oso ondo, arauak oso ondo bete dituzte, gaina animo eta irrifarrez, jendea pozez, kaina bat hartuta terraza batean, eguraldiak ez du asko laguntzen, baina jendeak oso ondo eta errespetu osoak eta oso ondo. Batez ere egingo dugu janaria etxera emateko, bertan jasotzeko, eta betiko menua, betiko ez dugu ezer aldatuko. Nola egokituko eta zer badirudi udaraia jugo dala pikutara eta ez dakit. Tokatzen zaiguna, tragatu indiar eta ez denik gabe. Horixe, beraiei entzuten geniena, ez da, azken finean ez dela erreixa, jarri dizkieten bete behar baldintza guztiak, baina nera berean laguntza gutxirekin da bizi irauteko ere eskas, ez da. Egia da ere, Bartzelonako datuak eta ikusi ditugula, Euskal Herrikoak oraindikan, badirudi Euskal Herriko datuak jasotzeko kostatzen nahi zaigula alde batetik eta bestetik. Baina adibidez Bartzelonako ostalarien datuak ikusita, diotenez, 135ek taberna, jatetxe, enpresa txiki hauek, 135ek ez dute irikiko. Ez dituzte berriz ere ateak irikiko izan ere, sartu dira diru galera kopuru hain handian ezin buelta eman. Larria da. Donostiko taberna batzuen kasuan ere entzun dut, ez dakitegia izango da, edo buloa da, edo bakizue desinformazioa, edo bakizurra. Baina pare bat edo hiruk ez dutela gehiago zabalduko entzun den ikazkalean konkretuki. Nik familian daukat, nire aizpak bere bikotearekin taberna kafeteri txiki bat dute eta oso nekez iristen ziren gastuak ordaindu eta hortik soldatatxoa atatzea eta oso zaila ikusten dute buelta ematea. Zetik egia da, lokalaren jabearekin halako akordio batera iritsi ziala, alokairuari dagokionez, baina bestelako gastuak eta pilatzen joan dira eta oso zaila izango dute berriz ere burua altxatzea. Hori izango da orduan normaltasun berria, ez? Hoi da. Esan izten aurreko etxeko hauetako baten, baina normaltasun berria hitzak ez dakit alderdi fascista bat datorkit burura, alderdi berria, garai berriak, normalidade berria, ez dakit, gauza raroa iruditzen zain normalidade berri hori edo zer saldu nahi diguten horrekin. Momentuz aurre ikusten dena normaltasun berri txarra da. Niretzako lehengo astean aipatzen nuen ez, zarraren antza gehiegi du. Ahulenak pagatuko dutena berriz ere, eta besteak, diru laguntzak jasoko dituztela. Bai, betiko modun. Tokatzen bat zaizu. Ez, esaten dut, ahulenak
ordainuko dutela eta besteak, ahulak ez direnak beraz, diru laguntzak izango dituztela berriz ere relanzatzeko. Zuretzat izango da. Ezakit, 58.000 zazpireun da, 23, Tesa tokatu zaizu diru laguntza. Nola izango da? Bai, txotxona, ez, berdina. Txotxona, bai, perrito pilotona ez, no? Bai, kontua da, claro, aktoreok eta, bueno, teknikariak eta regimen de artistas y toreros gauden asko, espaitu osea, 75 egun kotizatu, ezin dugula parorik eskatu, ez? Mundu guztia bezala. Orduan, harrapatua bazaitu honek, bazen euskala igual 4 hilabete kotizatuta, baina ez nahikoa paroa eskatzeko, orduan lana galdu dezu, noski? Igual aurrik usita zen euskan, ez dakit 15 manali, ez? Eta hortaz bizia. Baina bertan bera geratu dira, denok dakikun bezala. Eta momentuz ez dira, nik urrengo, osea, badaukat azarorako. Daukat programatuta emanaldi bat, baina, bueno, azarorako igual hil naiz, ez? Osea, direktamente. Jongo gera, sarrerak bali madaude. Asko argaldu, hori bai. Hori bai, gonbidapenak ez banatu. Ordaintzea. Arropak ez ditalioko, bueno, kontua da, orduan, sartuko gaituzte, parorako eskubiderik ez daukagunok, sartuko gaituzke zuzketa batean. Dago, barra egiten den negarrez egiterren, kultursailak dauka diru kopuru bat atera dutena ez dakit oso nondik. Beste partida batetik? Bertako beste partida batetik, ez da diru extra bat inbertitu dutena hortan. Eta, klaro, demandante asko, eskari asko jasoko dituzte, eta orduan zozketa ingo dute, zeinek jasotzen duen diru laguntza eta zeinek ez. Ez dakit ze Twitterok esaten zuen, Malkoak entzekotan da, baina ezin du maskarak eragozten diolako. Ez que Twittero batek esaten zuen, empiezan los juegos del hambre. Okerrena da, lortzen dutenak, privilegiatu batzuk izango direla, guztiok berriz ere kulturetai dirua oparitzen ari gera, eta privilegiatuak izango dira lortu dituztenien, okerrez banago, 1.200 euro, osea, kantidade fijo bat 1.200 eurokoa, ez duzunean, azaro bitartean lan egiteko aukerarik izango, hori kasurik onenean, osea, izugarria da, ez egiten ari gera, osea, miseria hori kobratuko duena privilegiatu bat izango dela, hainbat jendean begitara. Egia da, hori kulturarloan hitz egiten ari gara, baina hementxe orentxe irudiak ikusten ari ginen esan duguna, ez da? Ostalaritzaz aparte, komertzioz, bueno, ikusten ditugu hemen osasun langileak ere irudietan, ez da? Azken finean hemen ere zenbat gertatu diran, ez da? Ez dakiz zenbat kontratazio osasun arloan, eta gero orain ja bapatean jaitsi denean, kalera joan dira, soldata arrakalak izugarriak bat eta besten artean, hori ere publiko egin da. Ileapaindegiak, dendak ere, orain funtzionatzeko, kamiseta bat probatzen duen edo nor, kamiseta hori kuarentenan utzi behar da, 24-48 ordu. Bai, 24-48 ordu zintzilik utzi behar da, urrungoak ez probatzeko, ez kutsatzeko, COVID-a edo bakteria hori hiltzeko, edo virus hori hiltzeko, ileapaindegiak, iriki dira, oso galdera importante da, eta benetan sakona. Ileapaindegitan horrelakoak eraman behar dira, ez da? Bai. Orduan edo bezalako. Bueno, neskak nola daramazu ileapaindegiena? Galdera bat, oso sakona. Ni garatu dut abilezia bat, nire buru arrozteko, naizela itzuliko ileapaindegi batera urtetan. Gainera dirurik ez izango, noski. Eta nire pelukerak esan zidan kimioaren eragina erabat joan bitartean ez ziala tintatuko, eta ja uste dut betirako hola utziko detela, beraz, diru asko aurrezten ari naiz ni. Hor beste klabetxo bat izan da, ez da? Oraintxe esan dezuena. Hasten bagia ere, dirua gastatu, ez dugu izango, ze esan zaigu, ez da? Entzun dugu hori ere. Orain normaltasun berri horretara iristeko konsumitu inbar dugu. Atera kalera eta gastatzeko duenak. Izango da? Ez da, berriro kapitalismo, konsumismo basati batetara bultza gaina dituzte, ez da? Orduan normaltasun berria, normaltasun zarraren berrikuntza are okerragoa. Bai, nik ezin dut nire alaba eta bilobekin geratu igandean bazkaltzeko, baina konsumitu egin behar dut bestela dena eroriko delako, ez? Osa, nik esatu dut, Trumpen antza gehiegi daukate gure agintariek. Bai. Aber norbaitek erantzuten didan benetan, zertarako balio du ordutegi murrizketak? Esan nahi dut, aurreko astean. Franja jartzea. Franjak. Aurreko astean, nire herrian, zabaldu zen aukera hau, eta orduan atera ginen, 14 urtetik gorakoak, atera ginen, danak atxaldeko 8. Danak, atera ginen atxaldeko 8. Nire herrian bidegorri badago,
laua da, eta orduan jende asko ibiltzen da berdezik, bestela dana aldapa dira. Orduan, Bedigorria oso polita da gainera, eta orduan, ez naiz nire bizitza osoan hainbeste jenderekin topatu. Zertarako balio du, 8-tatik 11-etara atera izateak, danak aterako bagara ordu berenean. Nik lehenko astean aipatzen nuen olla presioenaren kontua, ez? Osea, halako presioa genuen guztiok gure etxean azkenean elkar maite dugu eta elkar konbibitzeko gaitasuna dugu eta horrela, baina hainbeste egun eta ordu elkarrekin utzi egin behar zitzaion. Eta irekitzen den eguna da justu olla espresa azten denean presioak kendu nahian eta indar guztiakin, gero ja pixka bat normaldu da, eta gaine eguraldiak asko lagundu du, ez? Normaltasun horretan. Bilistak paretan kontra olla espresak. Hori da. Baina nire galdera da, benetan hobea da atera izatea bakarrik 3 orduz? Terrazen irikiera noiz edo zer edo baino, adibidez, hezkuntzaren afera dela oraintxe zer gertatzen ari dan hezkuntzarekin. Eta gainera desberdintasunak, bi mugen aldeko desberdintasunak, ezta? Aitziber Zapirainak hauxe Hendaiatik Ipar Euskal Herriko eskoletan gertatzen ari danaz? Eskola eta ikastolen irekitzei begira, zer esan handia dago, ez? Alde batetik bai, aste honetan ateak zabaldu dituzte, baina bestetik ez dituzte ateak zabaldu. Nori zabaldu dizkiote ateak? 10 ikastolako zaharrenei eta lehen mailako zaharrenei. Gainontzekoek badute aukera joateko, baldin eta osasungintzan lanean diharduten gurasoak baldin badituzte, eta bestetik irakasleen seme-alabak baldin badira. Orduan, ikusten duzu egoera oso berezia dela, ez dago mundu guztiarentzat irekia eta mundu guztiaz dago ados irizpide horiekin, alegia osasungintza eta irakasle seme-alabekin salbuespena egitearekin, ez? Zer gertatzen da bestelako ogibideekin, okina den batek edo supermerkatu batean lan egiten duen batek, denda txikia duen batek, elikadura denda txikia duen batek, ere egunero ireki behar du. Egunero joan behar du lanera, mediku batek, erizain batek edo irakasle batek bezala. Beraz, hor kalean edo esaten da aski neurri elitista dela, ni guraso bezala ere ez nago ados erabaki horrekin, guk etxean ez diogu lana egiteari utzi, beste askok bezala eta hala moldatzen ari gara. 60 horri inguruko protokolo bat bidali du Frantziar gobernuak, jakinda hori betetzen oso zaila dela. Beraz, azken batean, irekitzen duzu denontzat edo ez duzu irekitzen. Nik uste dut gaia oso sakona dola, horrela bideo labur batean aipatzeko, baina bakarrik esan, hezkuntza ere izan zitekela bidea, bizimodua berriz abiatzeko ahalik eta normaltasun handienarekin, ez? Zeren nori gustatzen ari zaio inposatzen ari zaigun normaltasun berri hau? Neri ez. Nik uste dut konfinamenduak zerbaitetarako balio izan badu dela mahai gainean jartzeko norberak zerra txiki nahi dugun, leheno geneukan bizitzaz eta zer ikasi dugun prozesu honetaz. Nik ikasi dut konfinamendu mota berri hau edo bizitza modu berri hau, niri ez zaidala bat ere gustatzen behintzat. Ez naiz libre sentitzen. Baina tira, hezkuntzari dagokionez, nik uste dute zintzeroki hau ez dela irekiera bat, esperimento bat da, eta espero dut irailan ez dela hala izango, ez? Zeren aur guztiek ez dauzkate aukera berdinak etxeetan, ez daukate guztiek baliabide berdinik, eta guraso guztiak ere ez gara berdinak, eta ez gaude guztiak baldintza berdinetan. Orduan, zer gogo eta emanen du iruditzen zaitonek. Hementxe, kronika bat beste batean aukera dugun lasaiago hitz egiteko gaiaz. Laizter arte! Egoera honek ikasle horien mundua aldatu du betirako. Osea, eukiko dute, gure gurasoak eta Jon Amone kontatzen zuten bezala 36eko kontuak, hauek eukiko dute hori kontatzeko. Eta behar bada, bilatu behar dian moduak, aurroiek esperientzia honetatik ondorio onak ateatzeko bideak. Baina eskola aukera bakarra bailitzan bezala, modu eskaxean eskaini behar baldin badiote, hori baldin bada,
gu gizarte bezala ikasleentzat daukagun soluzio bakarra, niri kezkatzen hau. Egia da, hemendik esan behar dela ere bai, hezkuntza arloko irakaslei, ez da? Tapia Andreak esan zuela, azkenean lanean hasi barko direla egin ez dutena. Barkatu baino nik ingurun irakasle asko ditut, eta lana asko egiten ari dira, beraz. Hor utziko dugu, baina hezkuntza arlotik osasun arlora izan ere ikusi dugu. Aste honetan bertan, Urkullu lehendakaria hementxe ditugu irudiak, Urkullu lehendakaria eta Ana Murga gurutzetako ospitalera joan dira, bisita egitera, hori ere ezbaian jarri da, zertarako ez da, olako alarma egoera batean bisita egitera joateara, baina badirudi hauteskundeak ere hortxe ditugula edo, ez dakit, baina ara joan dira, hauek dira ikusi ditugun irudiak, medikuekin hitz egiten, erizainekin, osasun arloko langileekin hitz egiten. Ez da, hauek izan dira ikusi ditugun irudiak. Baina gero, sare sozialetan beste batzuk azaldu ziren, eta honek sortu izkanbila. Ikusi ditzagun irudi horiek. Más plantilla! Menos imagen, más calidad! Pozgarria da ikustea medikuak eta erizainak eta etsaia argi daukatela batzuk bintzat. Ze irudi asko edo nik bideo asko ikusi ditut medikoak jendearekin sartzen, ni hemen nago sufritzen eta ni hemen nago arriskoan eta gila da, hala daudela. Atzo ikusi nun bat tipo bat, mediko bat eskularua jartzen, beste maskara bat, pantalla, ez dakiz ere buzo, eta bokatzen zuen esan ez. Eta gero zu atera, korrika segurtasun distantzia mantendu gabe. Nei, printzipioz ez zait gustatzen jendearekin sartzea. Hemen suposatzen da kudeatu behar dutenak jakin beharko luketela hobeago kudeatzen. Eta horregatik iruditzen zait pozgarria ikustea medikuek ikusten, mediku batzuk behintzat eta erizain eta ospitaletako langile batzuk argi daukatela zein den hemen arazoa. Azkenean beraien lan baldintzak gogorrak izan badira, diru faltagatik izan dela baita, ez? Aurrekontua murriztu dutelako. Murrizketak egon direlako aurreko urteetan, ez dela orain COVID-aren eraginez bakarrik, baizik eta urteetan izan ditugula murrizketak eta horren erakusle izan dela egun daukagun osasun arlo sistema, ez da? Hor gabezia handiak ditugula eta agerian geratu dela. Baina publizitate kanpainan bisitan joan zaizkien agintari hoiek gezurretan aritu dira, esaten aritu dira ez dela falta izan froga behar izan duten guztiei, Euskal osasun sistema ondo erantzun diola, ez dela arazorik sortu, arazoiek bere larrutan bizi izan du dituzten hoientzat gezur horiek oso larriak dira. Orduan, nahi iruditzen zait normala erantzutea eta, eta gaina agintean dagoenak, niri lagun batek esaten zen, que todos los cargos tienen sus cargas. Beraz, ulertzen dut ez gustatzea, baina zuri langile bat protestan duzunean, protesta hori jaso eta aurrera. Ezin dezuna da aurpegira eman, oldartu, aurre egin, eta Urkullu behin baino gehiagotan egin du hori. Hitza prepotentzia da, Katu, zuri dagokizu hoien protesta entzutea, zure kargoarekin hori ere badoa. Zalantzik gabe, nik hoxe esango nieke, autokritika pixka bat, primeran egongo litzatekela. Noizean, mea kulpa entzutea eskartuko genukela biztanle normalek eta hausnarketa filosofiko hori eta gero, Alole Gorbururen hausnarketa. El que ahora se permitan que haya agrupaciones de 10 personas no quiere decir que puedan estar 10 personas a menos de 10 metros y que una persona cada día pueda estar con 10 personas diferentes, o sea, con 100 al final de la semana. Kaixo, fase bat, fase 0, fase 0,5, ze fasetan ote gauden, hainbeste presa fase batean sartzeko guztiak, baina gero fase bat murriztua. Zenbat gauza pasadiran aste ondan, hezkuntza berriro martxan jarri behar dela, Tapia Andrea esaten irakasleak lanean hasteko ordua dela, azkeneko 2 hilabetetan etxetik telematikoki ikasleak banan hartatzen oporretan egon izan balira bezala, Urkullu
ospitalean protestan ari ziren osasun langilei oldartzen, bere estiloan gauza asko gertatu dira zertaz hitz egin, baina gaur gauza ilunagoekin nator. Lehengo astean 40 urte betezia, Mari Jose Bravo neska gaztea, Loiolako kuartelan inguruan hilik agertu zela, portxatua, hila, Batallon Basko Espainolak bere gain hartu zuen, baina sekula ikertu etzen kontu gogor hori. 52 urte bete dira betetzea doaz Txabi Etxebarrieta hil zutela, familiak berriki jakindu, baieztatu ahal izan du gordeta zeuden dokumentu ofizial horiengatik Txabi Etxebarrieta atxilotuta eta armarik gabe zegoela ejekutatu egin zutela, hori ere sekula epaituko ez den kontu bat, edo eta lehengo astean hil zen Billy el Niño, torturatzaile famatua, zoritxarrez famatua, COVID-19-aren eraginez, bere ohean, bere kondekorazio guztiak eta bere kondekorazioa dakarkiten gainsari guzti horiekin epaitua izan gabe. Eta horrek, eraman hau, pentsatzea zenbateraino gelditu diran gure herri honetan gauzak ikertu eta epaitu gabe. Memoria historikoa berriz ere hankamotz gelditu da, horri heldu behar diogu, herri honek merezi du gertatutako guztiaren egia ikertu eta zabaltzea, baina egia da baita ere, Billy el Niño famatu anker ura etzala izan kasu isolatu bat. Tortura sistematikoki izan dela erabilia Euskal Herrian, Euskal Gatazkan, Euskaldunen kontra. Eta horretara nahi dut eskaini, horri eskaini nahi diot nire tartetxo hau. Egia delako Billy Niñok egin zituenak izugarriak izan zirela eta epaitu gabe joan dela. Baina oraindik larriagoa dena, gaur egun preso pila bat ditugu, torturapean egindako inkulpazioetan oinarritutako epaia jaso eta espetxean daudenak. Itxialdi honetan bisitarik gabe gelditu direnak. Horietako asko aspaldi kalean behar zutenak Espainiar legedia guztientzako berdina balitz. Preso daudenak, 3 laurdena beteta dituztenak, horiek kalean behar lukete. Baina beste kasu asko daude, berriro aztertu beharko liratekenak, ez dezagun ahaztu, Eusko Jaurlaritzak egindako txosten horretan diolako 4.000 tortura kasu baina gehiago egon dela Euskal Herrian. Eta horietako batzuk espetxean daude, torturapean egin zituzten inkulpazioak erabilita. Haientzako gaurko hausnarketa tartea. Memoria historikoa bai, Billy el Niño bai, baina Billy el Niño sistema oso baten adieraztea da. Tortura sistematikoki erabili izan da Euskal Herrian. Eta horri buruz hitz egin behar dugu. Iritsi da garaia. Eskerrik asko. Nik aldarrikatu nahiko nuke torturatu hori ere zor zaigula, aitortza hori. Gertatu zitzaigunaren aitortza, badugu eskubidea egia hori aitortua izan dadin, eta erreparazioa jasotzeko eskubidea daukagu. Oietxeek irudi gogorrak, ez da? Izan ere badirudi edozein lekutan entzun ikusi, dena ikusten dugula COVID-19-aren inguruan, ez. Gauza asko gertatzen dira hor ikusi ditugu irudi asko, ez da, urte hurrenak, Maria Jose Bravo, Unai Romano, gauza asko ikusi ditugu eta izugarrizko ibilbidea egin diozu, Miren.
Bai, kontua da, oso gauza gogorra gertatu direla eta hoien inguruan hausnartu beharko degulen noizbait eta gu saiatzen geran arren humorez hartzen, ez ditugu azteko, ez? Osa, gaur egun espetxean daudenak oso egoera gogorrean daude eta ez ditugu azteko. Ez dute esan orain izango dutela ja asteburu hontatik aurrera? Batzuek bai, batzuek izango dituzte aukerak bisitarako, lokutorioak irikiak? Baina horiek ere privilegiatutzat hartuko dituzte batzuek eta oso gogorra da. Oso gogorra da, orduan, tarteka gogoratzea, nahiz eta nahiago dugun humorez. Tarteka baino gehiagotan da, baina, bueno, konspiranoiko ditzen diazuen eri, baina Divide y Vencerás da oso estrategia ona, eta, bueno, bai aktorekin, nahiko, betidanik izan da oso kolektibo insolidarioa gara. Eta orain gehiago, ez zuritokatu bat zaizuten. Eta kasu hortan ere bai, azkenean gure artean banatzen gaituzte, beraiek irabazteko. Bai, argi dago hortan jokatzen dutela pixkat gurera heltzeko. Baina, bueno, orain datu asko diote eta ikusten dugu ere, ez da? Orain, gauza bat da, COVID-19 honen inguruan bizitzen ari garena, baina hemendik aurrera ere biziko duguna, ez da? Prekarietatea, krisi ekonomiko larria, langabezia, eta berriz ere zeinek pairatuko dugu gehiena, hori diote bintzat argi eta garbi, emakumeak izango garela. Beraz, hemendikan, benetan, barrutikan, hortze duten emakume guzti-guztioi, adin guztiko emakume guztioi, gure omenalditxo berezia. Omenaldi berezia emakume guztiontzat, eta emakume batetik beste emakume handi batetara, esan du. Bueno, hau kenduko dut, ez da? Segurtasunezko distantzia dakago? Bai, badaukagu lasai. Bueno, irakurri gaudet, Irakurri, baina errusieraz. Errusieraz nahi duzu? Mena ez una. Arrauak malgutu diren mainean. Normal. Bueno, a ber, arauak malgutu direnean, logikoa denez, nire misantropia maila ere bera doa. Baina, ez dakit komeni den astean nolako jarrerak izan ditugun itxialdi honetan, edo ikusi ditugun. Nigan gorrotorik gorde nahi ez dudanez, alere, erabaki dut itxialdiko gauza onak ere bilatzea. Gutxi batzuk. Horrek antzeko bat. Egoerarekin bakeak egiteko edo. Beti ere gaixotasunak gertutik jo ez duen persona baten ikuspegitik, noski. Beraz, bi zutabe egin ditut. Psikologian egoera bateko pro eta kontrak aztertzen diren bezala egin dut horrelako autoterapia bat. Alde batetik, pikutara, erabat tamalgarriak eta gorrotagarriak diren jarrera batzuk, eta bestetik ongi etorri zutabea. Hasiko gara pikutara zutaberekin. Aitortu behar dut potolago atera zaidala zutabe hau, Bueno, pasako zait. Bueno, pikutara hasteko balkoitako gestapoa, nola ez. Nire herriko alkateak, bueno, esan didaten ez, nire herriko alkatea oso aluzinatuta dago zema salaketa jaso dituen udaltzainak herrian jendearen gandik. Ez zuela espero gure bezalako herri batean horrelako jarrerarik eta bai. Eta, bueno, horren erakusle, hauxe. Bueno, en fin, komentario gabe. Baina, ongi etorri zutabean jarri dut balkoietan ere gauza politak egin daitezkela eta sormena ere garatu daitekela, hauxe bezala. Me aburro. ¿El enemigo? Me aburro mucho. Me aburro mucho. Ez dakit nondik atera dituen hainbeste mozorro, baina tira.
Sormena, pizzadura. Zure gremiokoa. Bai, baina, jode, daukan almazena. Bueno, pikutara zutabean ere noski poliziaren nagusikeria. Neri, eroni, gertatu zitzaidan lenguan, ez dakit kontatu ala ez, baina euskeraz egin nion ertzain bati eta moskatu zitzaidan. Eta euskeraz egiten jarraitu nion. Noski. Eta orduan gehiago moskatu zitzaidan. Baina ez zidan nire zuen jarri, noski. Orduan hori, poliziaren nagusikeriaren eredu hauxe. De día eres todavía más feo, eres horrible. ¿Qué es lo que hacéis ahora que no podéis jalar pollas ni robar? ¿Cómo vivís? Ongi etorri zutabean jarri dut poliziaren beste zea bat, baina, bueno, tendentzia dauka pikutara zutabera joteko. Poliziaren dantzak, igual herritar batzuk ondo hartu dituztenik personalki errespetu faltaiak agarria iritzen zait, polizia batzuk dantzan egotea kalean, besteok etxean gauden bitartean. En fin. Dantza akaso ondo egingo balute. Dantza ondo egingo balute, akaso? Akaso. Akaso? Bueno, ez da hori Ez da hori ere. Latza. Ongi etorri zutabean jarri dut, hasieran askitzen genuen ja pasa zaigu. Postasun hori nola baita edo nire bintzat. Baina sujetadorerik abiltzea ze erosoa zen eta ze ondo geunden etxean sujetadorerik gabe. Eta igual momentu baten pentsatu genuen guztoken geundela. Love and peace, eta hori guztia, maitasuna eta bakea eta hauek bezala, ez da? Baina, pikutara zutabera itzuliz, zenbat desinformazio, sasi zintzialari entzun behar izan ditugun, zenbat bulo eta gezur irentzi behar izan ditugun, ez da? Nik uste horrek eragin du ni personalki ja teleberririk, telediariorik ez ikustea, ez dakizu zenbateraino den egia esaten dana edo entzuten dana, bakoitzak bere teoria dauka, batek esaten du maskarilla beharrezkoa dela, beste batzek esaten du ez dela beharrezkoa, komenigarria dela, baina egunero aldatu behar dela, orduan... Batzuk immunitatea lortzen dela behin pasa ezkero, beste batzuk ez, batzuk umeak oso arriskutsua diala, besteak ezein arriskutsuak. Dantza daukagu, datu dantza. Bai, horregatik kortozirkuitatzen zaigu burua, ez? Eta azkenean ez dakigu zer egin daiteken, eta nola egin daiteken, eta zer ez. Zenbat oro jakile ez jakin. Ez jakin, zenbat, baina bai. Zenbat aloxea de. Lehen asko baziren, orain gehiago atera dira. Bai, hori da, oso momentu aproposa izan da, hau, gerra garaion bezala, kaskarkeriak loratzeko, ez? Nola baitz. Bueno, jarraitzen dut pikutara zutabean, markatu. Nik ezakit, baina oreka bilatuta ustetila dena pikutara guazela, baina tira, tesa. Zilborkeria deitu dudana, ez? Nire ondoria da, molestatzen badizu besteak kalean egoteak da enbidia diozulako, azken finean. Ze horrela hasi ginen, hasteko txakurrak ateratzen zituztenekin sartzen. Ni etxanago, eta ikusten zaitut lau aldiz ateratzen zehala egunean txakurra ateratzea zer da, hau! Lehen bakarrik ateratzen zen, lehen bakarrik eta orain, lau aldiz, bueno, hori. Gero hasi ziren behar bereziak zituzten umeekin, hori da, iritsi zait gizarte bezala lotsagarria, ume batek, zeinu berezi batera eman behar izatea, markatzea ume bat, jendea ez dalako gauza imaginatzeko behar bada ume hori kalean dagoela, behar berezi badaukalako, gizarte bezala ja, porrot absolutoak. Eta gero hasi ziren umeekin ere bai, sartzen, klaro, hiru dituzut orduan biak ateratzen zeatea, bueno, en fin, lotsagarria. Orain ja, lasaitu da noski zendanak gaude kalean. Baina ez daukagu azteko, barkatzeko behar bada, baina aztu ez da aztu behar, berriro gertatzen bada, batez ere. Bueno, eta bukatzeko, ongi etorri zutabean, bukatuko dut. Eskerrak. Bukatzeko politikarien... Politikariak eta ongi etorri zutabean? Utzi bukatzen. Bale, barkatu, ez gehiat txokatu indit. A ber, politikarien deskontrola, edo nik perzibitzen dut, deskontrola handia daukatela, kudeak eta honetan, handia geratu zaiela nola bait. Nire, pentsatzen dut, egia da oso zaila izan behar duela, baina beraiek aukeratu ditugu, hau aurrera, beraiek daude hor, eta ez ni, zerbaitegatik izango da, ez, balio dutelako, edo, bueno. Beno, hori beste saio batean. Hori, orduan, gidaritza falta honek asko desorekatzen hau ni. Eta denok, uste dut, ez? Baina, nolabait ere horrek
bultzatu gaitu gure bizitzen erantzunkizuna hartzera, edo hala sentitzen den nik, ez? Eta esaten duen bezala, herriak bakarrik salba dezakela herria. Eta orain, momentu honetan, inoiz baino gehiago. Baina orain noski saioaren amaierara iristen ari gara, baina gure Ekil doktorea falta zaigu, Ekil. Gabon, Ekil doktorea. Hau berriro jarri beharretez, supergertu zaude. Bai, gertutasuna zaintzeko. Gaur neurriak zorrotz betatzeko nahi abintzat badugu, ez lortuko dugu, baina lortuko dugulakoan tarteren bat bintzat hartu dugu. Bilbon badirudi gauzak ondo daudela. Ez da, Bizkaian dena ez bien, baina Gipuzko aldean, badazpada Euskaldun guztion alde neurriak hartzen. Mezua ardezala nahi duenak. Saioaren azken txampan ari gara, nire burua ikusten dut pantalla honetan, beraz lankideak orduetan honetan pasa dutenaren irudi bat bintzat badaukat. Azkar, titular batzuk, eta lehenengo lerroburua, aizue, Espainiar estatuko lehen manifestazio legezkoa, Erromon, gaztetxea desalojatzen hasi direla. Hori beraz, Ramon, beste lerroburu bat barkatu. Angulei buruz ez, edo bai, aizue, erraustegia, ez aztu, ez da Zubietako erraustegia, Donostiako erraustegiaren inguruan hildako arraiak. Hildako arraiak, angilak zirela ere ikusteko aukera izan dugu. Ez da Zubietako errekasto bat, Donostiako erraustegi inguruko ur emari bat, hori baira di joan ur emari batean, hildako arraiak. Eta honek izar? Baina titularrak titular, aizue, ez didaz esango. Nekane Murga, niri bintzat ez zait inoiz aztuko bere hitza, eta aste honetan on fire total. Cantinflasen bideo ikusi zenuten, joan den asten eskaini genizuen azpitituluak euskaraz ezarrita. Oraingo honetan Nekane Murga, ez dugu tarterik izan guzti azpititulatzeko, beraz, kamara azkarra sartu diogu, baina gutxi gora bera esaten duena, nik ez dut ulertu, barura. Lo dije hace unos días cuando se empezó a hablar de este asunto y es lo que creo. Si las personas empiezan a estar con 10 personas diferentes a lo largo del día... En el hogar tú puedes quedar a cenar... Cada día con 10 personas diferentes y también para desayunar y también en la terraza. Esto puede hacer que a lo largo de los días contactes con cientos de personas diferentes. No podemos permitirnos ese lujo. Es cierto que lo permitimos en las terrazas. Pero en los espacios públicos... Que está claro. Además es una interpretación, ya le digo, del artículo 7.2 que tiene diferentes interpretaciones. Esan dakoa, Nekane Murga on fire. Ulertu duzu zerbait? Ez da, baina alaxe dijoa euskal fasea, ez da zero fasea labate, euskal fasea dei diezaiogun badirudi gure herriaren patua fasen baitan aurrera eta atzera ibiltzea dela. Abanguardia balgara. Aizue, egunotan gu telebista plato batetik ari gara, hori ere defendatuko dugu, euskarazko telebista, Euskal Herriko telebista, baina etxe guztietan telebista non nahi, web telebistak eta jaume emadeak pila bat. Ikusi hau mesedez. Sarri edo puntistak. Bueno, dano dakigu Joseba Sarrion handiak Euskal Herriagatik indauen guztia, ez? Zelan IES lleban kartzelatik eta Kubara joan, zera, abesti bat inspiratzeko? Hori da, abesti bat inspiratzeko, Horterako bakarrik IES egin zuen kantzeratik. Bai, bera guztora. Irakurri du
Euskal Herria kontzeptu bezala sortu zuen Fermin Muguruzak, sarri kartzelan sartzeko, alde egiteko, eta beste egiteko. Eta Jos Lagunetan jartzeko. Aktibatzen dugu zen momentuan, kanpoan deko guzen agente guztiak aktibatzen dugu zen momentuan, nik uste dut erabilgarria hauek diela zestapuntako kirolariak Joseba Sarrionandia baino. Osa, ez dut ikusten Joseba Sarrionandia espadatxin moduen hortze boligrafo bategaz edo. De hecho, poema bat enbiotzu. Legal zutzi zaitzak. Eta abanguardia, hau ere ez dakite zerbait... Eki, barkatu, ez zaizula ondo entzun, Eki, esaiazu, bai? Bai, hau da zuzenekoak hause dauka. Ea ba, oraingoan, abanguardia, ez dakit hau abanguardia den, sarriri buruzko hausnarketa, Fermin Muguruza ote Euskal Herria hitza kontzeptua modan jarri duena, ez dakigu honek luzerako joko du, beraz, lasai argipenen bat lortuko dugula, edo bestela bideo horretan galdu edo biziko gara. Aizue, abanguardaz ari garela, Juan Carlos Etxeberria, teleberrian, naroak badaki, lenguan kazerola da txiki bat ere egin genizun. Ze pasatzen da, bertso saia zuzenean Amaika telebistatik eta streaming bidez besterik gabe, sarean uin bidez, uin elektromagnetikoak mikroondas bidez. Barrura... Badakizu zergatik, ikustezu hemen tenera txan. Beste, kazerola txiki bat, protestan eta protesta edo behintzat zirikatzeko, Joan dan astean, ostegunean, maiatzaren lehenaren bezperan, ETB-en, teleberrian eta gurean gaurrean, eulia tapatzea ez da oso txurosoa, Bueno, a veces el periodismo puede ser un privilegio. Streaming bidezko bakarrik Amaika telebistan ikusten ari ginen. Hola, txiki bat! Handia! Ez esan, ez zaizuela gustatu bertsolariz online, Juanka? Bueno, hau kariña handiz, eta maitasun guztiz, sektoreko horremioko jendearen artean. Bizipoz pixka bat ere bai. Edo nolare, bizipoza Platonetan zero saioa dela esan dizuegu hasieran? Edo bai, edo ez? Bueno, orain esango dizuegu. Gaur pronterri gabe, belarriko aparailu hori gabe, elkarren berri keinu bidez ibili gara saioan zehar, hurrengo saioan gure konpromisoa zin egiten dizuegu gauzak asko zobe joango direla. Hauxe du, zuzeneko edo pseudo zuzenekoak. Datorren asteri begiran eskak, aizue, plato hau hornitzen segituko dugu, gonbidatu bereziak ekarri nahi ditugu, aste hauetan zehar gainera, hemen bizitasuna, bizipoza eta solaskide berriak ere bai. Eta solaskide berriak gaur, hemen in situ espaldin badu ere, aurkeztu nahi dizuet. Ibai Fresnedu izena, Instagramean ez dakit aukera izan duzuen bera jarraitzeko, gomendatzen dizuet, zuei ere bai. Egunotan, Iruki Larroxa kolektibotik gainera hainbat elkarrezketa egin ditu zuzenean, arazotxoren bat edo izan du, zentsura ere jasan du, ustez irudi pornografikoren bat jarri duelako. Bueno, besterik gabe, bilutxik agri zen norbait, baina ez... Guk zentsura horregatik ez dugu inoiz jarriko. Eta Ibai, zatoz, etorriko da? Etorriko da? Badator eta nolabait etorri da honezkero, Mezutxo ere igorri digu, esan dakoa, streaming bidez egunotan elkarrezketak bat egiten ari da, jotak lanean dabil lanpetuta, Mezutxoa bidali digu, datorren astazkenan gurekin izango du, baina hemen aurrerapen bat, Ibai Fresnedo, kolpez kolpen. Kaixo, kuadrilla. Tira, Ibai Fresnedo naiz, batzuk ezagutuko nauzue, beste batzuk ez, baina hori ez da garrantzitsuna. Garrantzitsuna da, aste honetan Instagramen ekimen berri bat jarri dutela martxan, Etxetxo Larrosatik zuzenean deiturikoa, eta pentsatuko duzue, ze ba Larrosa? Bueno, seguraski Euskal Maritxu Salsero hoietako bat naizelako eta itxialdi hontan asko aspertu naizelako. Orduan, pentsatuet, zeba esantolatu olako ekimen xume bat, nire gertuko lagunekin gertuko elkarrizketak izateko. Bueno, aste honetan zuenera juteko nintzen, ekimen honen berri ematera, baino liatu samar ibili naiz, elkarrizketa guztiak prestatzen, orduan zindagizuet, atorren astean zuenera jungo naizela,
gertutik ekimen honen berri ematera. Bitartean aurrerapen bideo hau biali dizuet, kuskuseatu ezazuen zeitzu dian nire gonbidatuak. Ale kuadria, ondo pasa eta asko zaindu. Aio! No time to waste my time, I'ma make them wait. I'm a pancake bitch, but I take the cake. I'm gooey in the middle, baby, let me bake. No time to waste my time, I'ma make them wait. I'm a pancake bitch, but I take the cake. I'm gooey in the middle, baby, let me bake. Waste my time, I'ma make them wait. Eta azken segunduak, 59 minutura, naro azkar, aizue, zentsura gehiago. Anita Parker band azalean bideoklipa eta hau ere zentsuratuta ustez larru gehiagik ikusten ote den. Horrekin agurtzeko, segundu batzuk baino ez, eskerrik asko neskak. Ni koin lasai hartuko dut. Bueno, guainikan, Miren eta Tesak ere lehen esan duten bezala, luze hitz egiteko gaio izango ginateke, gauza asko baitaude hitz egiteko, baina datorren asteazkenera arte itxin barko duzue, hemendik dokatik plazerra izan da, 0,5, ez dakize fase eta ez dakize saio. Baina gu ere, hemen gaude, dokatik zuzenean zuekin, Miren, Tesa, Ekil doktorea, plazerra beste behin. Bai, berdin. Agur zuei, eta agur zuei, plazer bat, asteazkenean, hementxe, gaueko 10etan, kolpez kolpe. Aio.